Lehendakari jauna, sailburu orde jaun eta andere, agintari, saritu, parte hartzaile guztiak, gonbidatuak, etorri zareten guztioi, arratsalde on eta ongi etorri. Kultura ondare sariak elkartu gaitu hemen. Orain 3 urte martxan jarri zen lehiaketa honek bildu gaitu. Eta 3 urte hauetan martxa berezi hartu du sari honek. Aurten 150 lan baino gehiago jaso dira, eta horien artean epaimahaikideek 3 aukeratu dituzte. 3 horiek jasoko dute saria, diploma eta Irlandarako bidaia. Sormen gaitasuna eta ondarearen ikuspegi zabala erakutsi dute aurtengo sarituak. Azkoiti, Zornotza eta Ordiziako talde sarituak. Aipamen berezia aurten Durangora joango da. El proyecto, una apuesta de los departamentos de Cultura y Política Lingüística y Educación, celebra esta tarde la parte más alegre, no diré la más interesante porque seguramente esa parte ha sido la que han vivido los y las participantes en este certamen, Kultura Ondare Saria. Ekitaldialdi eman dezaiogun hasiera Joxean Muñoz Otaegi, Kultura Sailburu ordea, zurea da hitza. Arratsalde on guztioi. Egun beroa da gaur, eguraldi beroa, egoizaren kulpaz edo egoizarengatik. Baina ekitaldi beroa da eta egun beroa da eta zuek ekartzen diozuen berotasuna nahiko nuke eskertu. Lehenengo eskertu nahiko nioke lehendakariari, ekitaldi honi berotasun berezi bat ematen diolako, bera hemen egoteak, eta berotasuna zuek ematen diozue, jende gazteak, ez bakarrik ekitaldi honi, baizik eta ondareari. Ondarea askotan jende askok ikusi izan du eremu hotz bat bezala, adituek eta adinduek erabiltzen duten eta kezkatzen dituen eremu bat bezala. Hain zuzen sariaren helburua hori zen, esatea ondarea ez da adinduon eta adituen kontu bat, guztion, gizarte guztiaren kontu bada, guztion kezka da, eta gaina izan diteke oso gai beroa eta oso gai apasionantea. Eta apasio hori eta berotasun hori zeinek emango dio eta jende gazteak eman behar diozue. Ondarea berez da, belaunaldi batek edo gizarte batek urrengoei, ondorengoei utzi nahi dien korpus hori, utzi nahi dien ondasun multz hori. Hori da ondarea. Egitasmo honen edo sari honen helburua hain zuzen da, urrengo belaunaldiak zuek alegia hasieratik izatea ondare horrekiko kezka, interesa eta baitare berotasuna. Uste dut poliki-poliki ari gerala hori lortzen, ikusi dugun parte hartzea, ikusi dugun maila, ikusi dugun habilidadea eta adimena eta sormena aurkeztu dituzuen zera bideo horietan eta lan horietan, horrek guri esaten dugu sariak merezi duela eta gainera poza handia ematen dugu ikusita ze jende gazte dabilen, ze sormen daukan, ze interes daukan ondarearekiko eta beraz posten gaitu izugarri ikusteak sariak funtzionatzen duela, baina batez ere herri honek eta gazteok funtzionatzen dezutela. Beraz, bukatzeko 3 gauza. 3. Eskerrak ematea ikastetxe guztiei, parte hartu duten ikastetxe guztiei, hartu duten arduragatik, eta beste ardura bat, beste lan bat, beste eginkizun bat hartu dutelako bere gai. 2. Zuei, gazteoi, erakutsi dezuten lanarengatik, erakutsi dezuten mailarengatik eta erakutsi dezuen habilidadearengatik. Eta lehenengo eta importantea, irabazi dezuen guztioi zorionak. Eskerrik asko. Eskerrik asko, zure hitzagatik. Ikusi ditzagun orain 3 bideo sarituak. Oso ispilu eder polipat dirate aurrera ekarri. Xistuako dituzute baina maite zaituzte oraindik. Belaunaldiz belaunaldi, mendez mende, urtez urte, bertsoz bertso, ahoz aho, hitzez hitz.
Mila historiok zapaldu dituzte gaur arte bideratu gaituzten lorratzak. 11 kontu izan dira ibilbide luze honen testigu, kanta eta ipuina anitzen testigu. Ahozkotasunean oinarritzen den gure jardunaren testigu. Izan ere, gaur eskuartean dugun altxor honek historia luzea du atzetik. Gaur gure ahotan darabilkigun hizkuntza hau beste milioika hiztunen ahoetatik igaroa da inoiz. Hizkera ezberdinak dituzten ahoetatik, adin desberdindun ahoetatik, sorterri ezberdinetan hazitako ahoetatik, euskalki ezberdinez guztitako ahoetatik. Izan ere, zer litzateke euskara guganaino ekarri duen ahozko tradizio hori gabe? Herri bakoitzeko kutsuz jantzitako jardunik gabe. Ahoz aho, ibilbide luzea egin duten euskalkiri gabe. Hizkuntza beraren baitan jaiotako hizkera horiek izan dira, hizkuntza honi bizirik eutsi diotenak. Eta bakoitzak bere ukituarekin, bakar eta ordezka ezin bilakatu dutenak. Euskalkiak, horiesek baitira berdinaren barruan desberdin egiten gaituztenak. Desberdindu eta aldi berean bildu egiten gaituztenak. Azken finean, gu geu pertsonok bezalakosak dira. Berdinak eta hala ere desberdinak. Pertsona bakoitzak badu bere jatorria, bere familia, inguratzen duen unibertsoa. Pertsona bakoitzak baditu bere ezaugarri propio eta bakarrak. Hala ere, pertsona orok duen bizitzeko gogo hori da, pertsona gainerako izakiengandik bereizten duena. Aurrean duen bidean, bere lorratza utzi nahia. Etengabe taupaka dirauen bihotzak bizitzeko gogori auspotzen dion artean. Euskalkiek ere ordea, badute beren jatorria, beren hiztunen familia, inguratzen dituen euskararen eta euskaldunon unibertsoa. Euskalki bakoitzak baditu bere ezaugarri propio eta bakarrak. Hala ere, jardun orok duen transmititzeko eta zerbait bere ukituarekin kontatzeko gogo hori da, hizkuntza baten parte bilakatzen duena. Milaka eta milaka urtez, euskal lur hauetan jaiotako hizkuntza baten parte. Euskara ez da gaur jaio eguzkiak argitzearekin batera. Euskara ez zen atzo gauean sortu zeruko izar guztiak piztearekin batera. Euskara aspalditik datorkigun altxorra da. Belaunaldiz belaunaldi, ahoz aho, lur hauetan hazi eta loratu dena. Gure arbasoek pasaziguten noizbait altxor honen ezkutuko giltza, eta guk, gaur, gugan daramagu. Hori bai, bakoitzak badu altxor hori berezi egiten duen distiratxo bat, hitzak josteko modu berezi bat. Eta nola ez, bakotsak duen dirdira, izpi berezi hoi ere, gure aintzinekoek pasarazi ziguten. Bakotsak bere sorterrixan, bere seme-alabei eta bere izkerian. Bakotsak, norberak aukeratutako upin eta kantakin jantzitxe. Bakoitzek jardun horta bere lorat txikixe lagata. Baino bakoitzek taldi beren guztik euskera ahotan zeukiela. Hola sortu da euskaldunon eta euskararen mundutxoa. 11 arraza, herrixka eta lurraldez osauta, baina mundu berian. Hizkuntza berean! Baina dena ez da argia mundu honetan. Gaua ere sartu izan da inoiz. Ekaitzak ere astindu izan gaituzten noizean behin. Geure eskutan duguna kolpetik arriskuan jartzen duten ekaitz bortizek. Geurea dena zapaltzen duten tximista eta trumoi jasangaitzek. Gure herria besteren batzuen eskutara botatzen duten lurrikara gogorrek. Gure hizkuntza eta aldi berean hain geure ditugun euskalkiak, behin baino gehiagotan hurbildu izan dira amildegiaren ertzera, munduaren eta ezerezaren arteko mugara. Baliteke norbaitek bultzatu izan aurraino, guk geuk bideratutako pausoak ez izatea muga orotora zuzendu gaituztenak, baina pauso horiek ez diotak geureak, zeureak izateari uzten. Horrenbeste urtez, belaunaldiz, mantendu eta eskuz esku pasaren hori, guk galdu beharrote dugu ba? Agian ez gara gogoratuko, ez ginen horren testigu izatera iritsiko, baina guk gaur ahotan darabilkigun hizkera hause bera, jada ondoan ez ditugun birraitona eta birramonek eta hauen arbasoek zerabiltena da orain urte batzuk. Gu gaur ahozkatzen zein idazten ditugun hitz hauesek beraiek irakatsi zizkiguten. Imagina itzazu unetxo batez, begiak itxita, zure amaren edo aitaren aitona amonak zirenak, beren baserriko zutundoan eseri da, zure amonari berak zuri kontatzen zizun ipuin bera kontatzen. Oheratu berria den zure amonatxoa, zuri abesten zizun lokanta bera entzuten. Zure gurasoak, zu aur jaio berri bat baino ez zinenean,
Zuri, zure lehenengo euskarazko hitzak irakasten, motel-motela oskatzen. Eta zu, begiek dirdir egiten dizutela, mundu horretan barneratzeko eta bat gehiago izateko desiratzen. Itxi begiak, eta gogoratu, zenbat ahots dauden zuk esandako hitz bakoitzaren atzean. Zenbat bihotz ezkutatzen diren hizkuntza, hizkera horren baitan. Eta gaur, hori guztia, zugan duzu. Ni euskaraz zain naiz. Nik euskeraz hitz egiten dut. Nik euskeraz berratzen dut. Nik euskeraz hitz egiten. Nik euskeraz hitz egiten dut. Nik euskaraz solasten dut. Nik euskeraz hitz egiten. Guk euskeraz hitz egiten. Naiz eta inoiz ahaztu, zein den gure aitzindari. Naiz eta gugan gailendu, ignorantzia zein agi. Naiz bihotz konektatu bat, bihurtu gure gidari. Naiz eta kable artean, murgildu ametsugari. Naiz eta entzun gorregin, gugan duguna hotsari. Naiz eta jarduna moztu beti bihar duenari. Guk ez diogu isiltzen utziko geure denari. Guk ez diogu isiltzen utziko geure denari. Gure hizkuntza zarra menpe 500 urtez, eta gure arbasoek gorde dute legez. Guri transmititzea amaren adorez, defendatuko dugu gure altzorralez. Holan sustatu gaitu amak maitasunez. Hainbeste gauza daukadaz esateko eta eskertzeko ez dakidala nondik hasi. Jaio nintzanetik, abegi zeunztan indarrez, zure besoetan, nita zu, zuta ni. Zaindu zeunztan eta gure herriko kultura transmititzeaz arduratu zinen. Gauero, botadun katua, txano gorritxu, 3 txerritxoak irakurtzen zeuztazan, lasaitzeko eta lokartzeko. Otzaiak 3, San Blas eguna, antzinatik ospatu dugun festa eta zu urterik urte zigortzeaz arduratu zara. Gure asabek hainbat denbora ospatzen daroien festa. Barregarria, denok lokarria erretzeko zain egotea, baina ez konturatzea, benetan garrantzitsuena, lokarriak 9 egunez zehar gure minak erretzen dauzala. Baina salbuespen bat egoan, abenduak 25, honen 0. Urte osoko, goizik bizitsuena eta gaurik urduriena zan. Beti hitzartutan geratuko nintzala esaten neban, baina azkenean loak harrapatzen ninduan bere altzaparren artean. Opariak, oihuka hitzartzen nintzan eta etxeko guztiak esnatzen nebasan. Zurekin opariak zabaltzea tradizio bat bihurtu genduan. Tradiziorik politena, baina ez opariengatik, baizik eta zure konpainia eukitzegatik. Euskal mitologia, Euskal Herriko lurraldetako mitoen multzoa da. Bertan, nahazturik antzematen dira,
erain kristau zein paganoak. Nire buru errugabeari helarazi zeuztan mitologia eta nire irudimenak kondaira haiek betetzen amaitu eban. Nire gustokoena, Lamia. Baten kontatu zeuztan, Lamiak errekasuloetan egoten dirala. Ilea urrezko orrazia zorrazten. Ibaizabal inguruan, ahate oinak daukiez, eta Euskal Herriko kostan, arrain bustana daukie. Zuk erakutsitako kulturak, euskal kulturak, denbora pasatu ahala iraundau nire bihotzean. Txikitatik egiten ebasan gauzak, nagusitan egiten jarraitzen dudaz. Zuk sustatu ninduzun bezala. Zure partetik oinordetu dut musika. Txikitan, lokartzeko abesten zeuztan, haurtxo polita eta geroztik, transmititu doztazu euskal musika. Agian, ez nintzen munduko musikaririk onena izango, eta Euskal Herriko arez, baina ilusioagaz irakasten zeuztan eta liuraz jotzen ebasan instrumentuak. Nire urtzaroaren eta nerabezaroaren zati handi bat, bete eban gure hizkuntzak, euskerak. Eta oraindik ere jarraitzen dau nire parte handi bat betetzen. Zuk maitasunez erakutsi zeuztan euskera preziatua. Sarrion handiak esan eban moduan, euskera da gure territorio libre bakarra, eta zuk horrela erakutsi zeuztan. Balaren pilotak horman errebotatzen dau, gero, lurzoruan eta azkenik nigana heltzen da. Nigan esarritako zaintza bezala, gaur zuk ni zaintzen nauzu, eta bihar nik zu. Barriz, pilota hormara heltzen danean, eginkizunak aldatzen dira. Baina garrantzitsuena ez da hori, zuk nirekin komunikatzeko erabiltzen zenduan, hizkuntza unibertsala baizik. Zurekin mundu bat, mende bat egingo neuke. Gure hasiera, gure printzipio bihurtu zenduzan. Amari egindako zorrak ez dira inoiz ordaintzen. Eskerrik asko, ama. Egia da. Euskal Herriak demografia aparta du. Mendi altuak, erreka luze eta garbiak, eta harri liluragarriak. Baserrian hitzez eta hartzailan dunez osatua. Eta ardi, behi eta arkume arteko bizimodua. Hizkuntza itxia, eta zenbaiten ustez, jende arraro eta bitxia. Janari diztugarria eta sagardotegiak barra-barra, eta askoren ustez daukagun bakarra. Puente de Vizcaya, Patrimonio de la Humanidad por la UNESCO. Urdaibai, reserva de la biosfera durante más de 20 años. Euskadi participa en un grupo internacional que busca detectar mejor el cáncer de mama. Casi 40 restaurantes, con estrella Michelin repartidos por todo el País Vasco. Camino de Santiago de la Costa, Patrimonio de la Humanidad junto a Cantabria, Asturias, Galicia y La Rioja. Segundo en cuanto a Producto Interior Bruto per cápita en España. Euskadi participa en un proyecto europeo pionero de Big Data en salud pública. Según la Eustat, Euskadi se coloca en 8º puesto a escala mundial en cuanto a índice de desarrollo humano. Esperanza de vida femenina más alta de Europa. Empresas vascas facturan 340 millones de euros por las redes inteligentes. Cova de Cain, Patrimonio Mundial de la Humanidad desde casi 10 años. Euskadi recibe a manos de la Organización Mundial del Turismo un premio como destino turístico sostenible, el Fitur. Un videojuego vasco gana un premio a nivel estatal. Bai, egia da. Baserrietan lan egiten dugu. Sagardotegiak ditugu. Mendia gustuko dugu eta gure herriko kultura jarretzen dugu. Baina ez, ikusi duzuenez ez da daukagun bakarra. Ez gara erdiaroan gelditu eta ez gara basakumeak. Hau da gure ikuspuntua. Zer pentsatuko dute Euskal Herrira etorri diren atzerritarrak?
Zein izan zen lehen impresioa ona iristean? Izugarria. Hemengo hizkuntza izugarria iruditu zait. That's cool. I like Basque country in general and Basque people, but they are funny. I really like their habits and everything they do every day. Every day they are special. Also pelota and the food and their habits. That's all. Interesgarria, kultura desberdina eta polite. I knew the people and I think they are really nice. Galdunetaz esaten diren topikoak betetzen dira. Oso aserritarra garela. Ez hainbeste, nire ustez jende jaltorra dago hemen eta gustura nau. Daukagun bakarra. Eskerrik asko guztioi, hauek ikusi ditugunak dira saritutako 3 bideoak, Floreaga ikastetxea, Lauaxeta, Floreaga ikastetxea Azkoitikoan, Lauaxeta Amorebietakoa eta Ordiziako Oianguren ikastetxeak bidalitakoak. Diplomak jasotzeko unea iritsi da, eta sariak banatzeko lehendakari jauna eta sailburu ordeak hurbilduko bazinaten mesedez. Vamos a iniciar la entrega de diplomas. Floreaga ikastetxea, Azkoitikoa, hasiko gara, zuzendaria Koldo Gurrutxaga Lizarribar. Tutorea Cecilio Ignacio Salas Urbina. Eta orain ikasleak izendatuko ditugu, Julene Iturbe Epelde. Jone Larrañaga Arzayus. Unai Beristain Aramendi. Maite Urresti Iturbe. María Santizo Iturbe. Eta Aitor Ayerdi Gómez. San José Floreaga ikastetxekoak. Aurretik. Eskerrik asko. Lauaxeta ikastolarekin jarraituko dugu. Zuzendaria Maria Teresa Ojanguren Villalabeitia. Tutorea María Victoria González Isasi.
eta 4 ikasleak: Maria Gámez Maza, Ander Gámez Maza, Leire Claramonte Errekacho, eta June Silva Larrea. Talde guztiko argazkia. Oianguren ikastetxea. Zuzendaria: Gurutze Puyadena Korta. Tutorea: Josune Zaldua Goena. Eta ikasleak 5 oraingo honetan: Mikel Aguado Zukia, Iker Pérez Mendizábal, Eneko Samaniego Pérez, Asier Sanz Blázquez, eta Mikel Uranga Mújica. Eta badago aipamen berezi bat. Durangoko maristak jasoko dute aipamen berezi hau, beraiek izan direlako bideo gehien aurkeztu dutenak sari honetara. Eta zuzendaria da Daniel Irazola Atxa. Tutoreak Ostaizka Sainz Hidalgo eta Alberto Castañeda. Eskerrik asko, 3 sarituak eta aipamen berezia, eta orain lehendakari jauna, Inigo Urkullu Renteria, zurea da hitza. Herri agintari, ikastetxeko ikasle eta irakasle, arratsaldeon. Ez genuen ikusten lehenengo diplomaren atzetik beste batzuk zeudela eta kostatu zaigu pixka bat burua argitzea ezagik beroaren eragina den ala ez. Josean sailburu ordeak aipatu egin duen berotasuna kontutan hartuz. Nik ezagik eraikin hau ondare bat den ala ez, baina eraikin honen
oinordekoak gara. Espero dut hau izatea azkenengo ekitaldietariko bat olako beroaldia jasan arazi egiten digutena. Nolanahi ere, eskerrik asko eta zorionak. Kultureaz eta ondareaz hitz egiten ari gara. Gaur goizean, nik neronek ere, bai kultura sailburua den Bingen Zupiria eta gaur egoterik ez duena orain arratzaldean Madrilen delako eta baita Kristina Uriarte sailburuak ere bere egon ezina luzatu egiten dizuelarik, baina Bingen Zupiria kultura sailburuarekin batera egon naiz Labairu Fundazioan 2 ordu eman egin ditutan kulturea eta ondareaz ere hitz egiten, batetik euskera asko alfabetatze lanetan ikastegiaz hitz egiten, baina fundazio bihurtuz gero Euskal Biblioteka, Euskal Liburutegi Nazionalaz, baita atlas etnografikoaz eta etnografiari buruz ere aritu izan gara. Kasu honetan kultura ondare sarea edo saria abian jarri zenean, baikorrenak ere ez zuen aurrikusten honek izan egin duen bilakaera. Lehen urtean, 71 bideo jaso genituen, bigarrenean 92, eta urten 157 jaso ditugu. Epaimahaiaren arabera, gainera, horietako asko maizulanak izan dira ikusi egin dugun bezala. Egindako lan batzuekin txundituta gelditu direla esan digute. Kultura, ondarea eta hezkuntza elkarren eskutik hartuta doaz ekimen honekin eta ekimen honetan. Horrekin batera, talde lana, teknologia berriak edota bideogintza darabilzue ondarearen inguruko zuen mezua transmititzeko. Ekimen honek erakusten du posible dela kultura eta ondarearen erakarmena nabarmentzea proiektu erakargarri baten bidez. Hori da sari honen helburua. Gutxienez, Sokratesen garaitik omen daude zabalduta helduen iritzi kritikoak gazteen inguruan. Guk badakigu inoizko gazteriarik prestatuena daukaguna, jantziena, argi dago adierazteko aukera ematen dizuegunean baieztatu egiten diguzuela. Harro, esan behar dugu hori. El objetivo de este premio es favorecer el conocimiento y difusión del patrimonio cultural vasco entre la juventud. Estamos muy agradecidos por vuestra participación. Hace 3 años se presentaron 61 vídeos y este año han sido 157. El jurado, al que agradecemos su labor, nos habla de un salto cuantitativo y también cualitativo. Es evidente la mejora en la calidad de los trabajos presentados. Habéis aportado vuestro propio relato sobre el patrimonio cultural y lo habéis hecho con creatividad. Habéis aprendido las técnicas audiovisuales desde la práctica. Habéis conocido lo que significa trabajar en equipo. Además, habéis aportado una nueva mirada para poner en valor nuestro patrimonio desde la innovación. Gracias a vuestro trabajo vamos a conocer más y reconocer mejor nuestro patrimonio cultural. Ondarearen inguruko ikuspegirik zabalena hartzen du proiektu honek. Hori ondo baino hobeto ulertu duzue. Zer da ondarea? Azkoitiko San Jose Floreaga Salestar ikastetxeko lagunek ondo azaldu duten bezala, euskara da ondarea. Gure hizkuntza da kultura ondarea, bere aniztasunarekin, euskalkiekin, eta bere adierazkortasun guztiarekin. Mendeetan barrena gorpuzturiko aberaztasun guztiarekin, eta bere etorkizun oparoarekin. Gure txikitasunetik mundu globalizatu honi egin diezaiokegun ekarpen garrantzitsuenetako bat da euskara. Ondarea da baita ere, etxean jasotako guztia, Labaseta ikastolako lagunek erakutsi diguten bezala. Kasu honetan, etxean, amaren bitartez jasotakoa, balioak, zintzotasuna, elkartasuna, kultura, euskara. Osobik idatzi eta Mikel Laboak abestu zuen bezala, ama, hitz goxo bakar horrek mundu bat darama.
Ordiziako Oianguren bigarren hezkuntzako institutuko ikasleek erakutsi digute kulturaren inguruan eraikitzen ari garena ere badela ondarea. Antza, batzuetan kanpotik esan behar izaten digute, bagarela eta bagoazela aurrera. Erakutsi diguzue oinarri sendoak dituela Euskadik, balioak, kultura, elkartasuna. Horiek dira dudarik ez oinarririk irmoenak. Durangoko maristak, ikastetxeko ikasleak, bideo gehien bidali dituztenak izan dira, eta eurei ere eskerrak eman behar dizkiegu lan asko eta lan fina egin dutelako. Nik ere parte hartu nahi izan dut proiektu honetan. Estibalizko santutegian egin genuen grabaketa, Emiliano Zaeta monjearekin eta Erdi Aroko Araba proiektuaren arduraduna den Arantza Korderorekin. Egia esan, asko ikasteko aukera izan nuen. Bideo horren bitartez, mezu bat igorri nahi izan nuen. Guztiona den ondarea, guztion ahalegina eskatzen du. Gu joango gara, baina herri honen ondarea altxor hori geratuko da. Badakit, egun batzuen buruan irabazleak Irlandara joango zaretena. Bakarrik eskatuko dizuet esperientzia hori aprobetxatzeko eta gozatzeko merezi duzue eta. Beraz, zorionak eta eskerrik asko. Ez dugu gehiegi luzatuko ekitaldia beruarekin izerditan gaude. Ondarearen garrantziaz hitz egin dugu eta zuek gaur hemen zaudetenak zuen lanekin ondarea lantzeko beharrez ondo baino beto jabetu zaretela erakutsi diguzue. Tercera edición de los premios Cultura Ondarea, proyecto de los Departamentos de Educación y Cultura y Política Lingüística. Termina aquí este acto de entrega de premios. Eskerrik asko berriro ere gurekin izateagatik, ekimen honetan parte hartu duzuen guztioi eskerrik asko, zorionak, irabazleei, ondo pasa zuen bidai horretan Irlandan, eta orain sarituei bai eskatuko genieke ona gora igotzea eta guztion argazki bat egingo dugu. Eta honekin bukatuko dugu ekitaldia. Eskerrik asko.